Nagore Ipinalarrañaga naiz, Mondragon Unibertsitateko Humanidade eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko dekanoa. Fakultatean gradu ezberdinak ditugu eta ikerketa kolaboratibo eta aplikatua dugu helburutzat. Egiten duguna partekatzeko aukera bat ematen digu KSI egunek, plataforma bat ere elkarlana sustatzeko eta identifikatzeko etorkizunean kulturak eta sormen industriek eduki ahal dituzten erronka berriak. Etorkizunean eskatuko niokena da dugun plataforma honetan etorkizuneko erronkak identifikatzean proiektuak modu amankomunean eta egonkorrean garatzeko espazio berri bat. Ez balego horrelako erakunderik, zaila izango litzateke hain ezaugarri eta izaera ezberdinetako erakunde ezberdinak elkarrengandik ikasteko espazio bat eraikitzea.